Kaixo eta ongi etorriak bertz egun batez magazinera. Gaur hortzirala da azaroaren laua eta gaurkoan elkarrizketa aski interesgarri bat izanen dugu. Zehazki, Arantza Ezkurrarekin izanen dugu elkarrizketatxoa, bera nahi zen adingabe transexualen familien elkarteko kidea da, bertan parte hartzen du. Berak familian ere izan zuelako, hain zuzen ere halako esperientzia bat, bere seme Markelekin, oso esperientzia interesgarria nik uste dut merezi duela, gure eskema handitz apurtzeko, hobe ezagutzeko kontua, eta bere baitan erran bezala handitz dagoelako kontatzeko, handitz ezagutzeko eta intereseko gaia delako. Beraz, bererekin elkarrizketatxoa eta gero ere parlamentuan egon gara, aurrekontuen inguruan, 2023ko aurrekontu ekonomikoen inguruan, bertako parlamentariei gero abaiekoei galdezka. Hori deina, baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Az gaitezen lehenik eta behin efemerideekin. 1780ko azaroaren lauan, Perun Jose Gabriel Condorcankik, Tupac Amaru bigarrenak, Espainiaren aurkako altxamendua hasi zuen. 1869an berriz, Nature aldizkari zientifikoaren lehen alea irten zen argitara. Eta azaroaren laua zen ere bai 1922an Tutankamon faraoiaren hilobia aurkitu zuen Howard Carter britainiarrak. Eta 1946an UNESCO sortu zen, kultura, hezkuntza eta zientziarako Nazio Batuen erakundea zehazki. Ea asteburuko agenda kulturalean zer dagoen hemen Iruña herrian. Gaur hortziralean, Amaiur ipuin kontaketan musikatua Amaia Elizagoien, Irati Celestino eta Leire Celestinoren eskutik, arratsaldeko 8:30 Laban. Eta ezurrentzako kaiolak Amaiurtik kostelazioak, olerki eta musika errezitaldia Labagunean 7:30. Bihar larun batean ere Laban ikaragarrizko egitaragoa dugu. Lehenik eta behin, Kiratsa 2022 Etxepare sariaren inguruko hitzaldia Eider Perez eta Iban Ilarramendi ilustratzaileen partetik Laban amegetatik aurrera. Baita ere, irakurtzaletasuna sustatzeko proposamenak ikastaroa Labagunean 12:30 aitzinera. Zorte txarreko otxoak ipuin kontaketa Maite Frankoren eskutik Laban 6:00. Eta gauero esnatzen delako ipuin kontaketa Labagunean 7:30. Igandean berriz, ikusi-makusi ipuin kontaketa Laban 11:00 aitzinera. Horrez gain, Kubik antzerkia Uharteko Kulturretxean 8:00. Eta Kaskarot antzerkia Antsoaingo antzokian 6:00. Azkenik, historiko nago ipuin kontaketa Berriobeitin 6:00. Ikus ditzagun gaur azaroaren lau honetako hortziraleko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen lerroburu nagusi batean, Nafarroak gizarte segurantzan kotizatzen dutenen muga gainditu zuen urrian 300 eta 2182 langilerekin. Lan merkatuak 1983 enplegu sortzen ditu eta 87 langabe gehiago daude. Erkidegoan duela urtebete baino 5.709 afiliatu gehiago daude. Lan erreformak mugagabeak egiten jarraitzen du. Argazkian Nafarro Oinezeko aurtengo antolatzaileak hotsein dioen kartel batekin eskuetan. Eta izenburuan Euskararen deia, Etxarriko ikastolak urrengo Nafarro Oinezen xehetasunak aurreratu ditu. Berri gehiagotan, hezkuntza salatzen ez diren ziberjazarpen kasuei buruz. Horrezaz gain, Nafarroak 20 milioi euro bideratzen ditu kostu energetikoetarako 4.000 enpresentat. Baita ere, alderdi guztiek, pepek izan ezik, Keipo de Llano obitik ateratzea txalotu dute. Horrez gain, gobernuak zen auzitegietara eramanen du maskarak erosteagatik. Eta azkenik, Maiak 5. aldiz zigorra jaso du oraingoan udaltzaingoaren kudeaketa txarragatik. Diario de Navarran berriz, 20 milioiko laguntzak Nafarroko 4.000 enpresari energiaren gorakadaren aurrean. Parlamentuak kreditu bat baimentzen du gainkostu energetikoak finantzatzeko. Argazkian berriz, Aimar Oroz Osasunako jokalaria eta bere hitzak izenburuan osasunarekin zerbait handia lortzearekin amets egiten dut.
Berri gehiagotan, istripu batean hilda aurkitu da beste autoharrapaketa batetik ihes egin zuen gidaria. Poliziak ejean ezkutatuta aurkitu zuen Kortesen hildako bat eragin zuen harrapaketaren egilearen autoa. Gara egunkarrian berriz, lakuak bereizketa saiesteko baremoak zehaztu ditu. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ikastetxe guztiek diru publikoarekin ordaintzen direnek, itunpekoek barne ikasle ahulenentzat plaza gorde beharko dituzte. Bertze berri batean, Amerikako Estatu Batuek botoa ematen du berriro inoiz baino zatituago. Zigorra Espainiako selekzioan parte hartzeari uko egiteagatik. Baitere, argazkian Errealeko jokalariak ospatzen eta izenburuan porrot gozoena 0-1 galduarren Erreala Europa Ligako final 8etan dago. Horrez gain, Emakundeko Miren Elgarresta Larrabideren hitzak. Zero tolerantziaren bidean gaude. Azkenik, Azorak ez du bere promesa betetzen eta utzikeriak iragartzen ditu. Berri egunkarian lerroburu nagusian, Eusko Jaurlaritzak ikasle zaurgarriak hartzeko kuota bat ezarriko die eskolei. Diru publikoa jasotzen duten ikastetxe guztiei eragingo die ikasleak onartzeko eta eskolaratzeko dekretu berriak. Datorren ikasturtean sartuko da indarrean eta ez die eragingo matrikulatuta daudenei. Argazkian berriz, galduta ere final 8etan Erreala. Berri gehiagotan, Espainiarekin aritzeari uko eginez gero, kirolariek 30.000 eurorainoko zigorra jaso dezakete. Kirolaren legea onartu du Espainiako Kongresuak. Klubak zigortzeko aukera ireki du, kirolariak uzten ez badituzte deialdietarako. Eta Emakundek pisua galdu du Jaurlaritzaren aurrekontuen banaketan. Baitere, bi ekintzaile feminista epailearen aurrera desobedientzia delitua egotzi diete Algortako 2 militanteri jaietako ziztada salaketa bat hartatzean ertzaintzaren protokoloa urratu nahian. Baitere, protesta batzuk eteteko eskatu du Bolsonarok zale kolpe militar bat eskatu ondoren. Eta azkeneko berri batean, gutxienez 460 glaziar desagertuko dira 2050erako UNESCOren arabera. Eta Euskal Herria Irratian, aurrekontu akordioa lortu duten Nafarroko Gobernuak eta EH Bilduk. Elma Saiz Ekonomia eta Ogasun Kontseilariak 10:30 entregatuko dio Unai Ugalde Parlamentuko presidenteari. EH Bilduk eguerdian emanen du akordioaren berri. Baita ere, ager topaketak eginen dituzte Euskararen egoeraz gogoeta egiteko Azkoienen asteburu honetan. Eta azkenik Maite Mutuberria ilustratzailearen hitzak. Liburuaren diseinu borobila haurrak irakurtzaletasunera erakartzeko amua izan da. Asteburuko eguraldia. Gaur tenperaturak behera egingo du eta zaparradak botako ditu, batez ere goizean. Euri gehien lurraldearen iparrekialdean espero dugu. Bertan zaparradak ia etengabe botako ditu. Gainerako tokietan goizean eta eguerdi inguruan bustiko du gehien bat, batez ere Kanteuri isurialdean. Ipar-mendebaldeko haizea zakar ibiliko da eta fresko sentsazioa areagotuko du. Maximoak 12 eta 13 gradu artekoak izango dira barnealdean eta 16 gradu ingurukoak kostaldean. Larun batean giro eguzkitsua izango dugu. Goizaldean hodei multzoak izango dira oraindik, batez ere iparrekialdean, eta bertan euri pikin bat egin dezake eta altxatzea gehiago kostako zaio. Gainerakoan ordea, goizean goizetik eguzkia bistan izango da, goi hodei batzuekin. Lehen orduetan behe-lainoa izango da, zenbait txokotan eta giro hotza nagusituko da. Maximoak berriz 18 gradu ingurukoak izango dira kostaldean eta 16 gradu ingurukoak barnealdean. Haizea aldakor ibiliko da, indar handirik gabe eta goizean hegoaldekoa gailenduko da. Eta igandean berriz, hodei gehiago izango ditugu zeruan. Nahiko ahulduta iritsiko den fronte batek hodeiak ekarriko dizkigu, baina hala ere zenbait momentutan ostarteak ere zabalduko dira. Temperatura pikin bat gehiago igoko da eta mendebaldeko haizea ibiliko da. Goizean goiz, giro hotza izango da eta lainoa sortuko da zenbait bailaratan. Eta Roxa, hemen gaude zuen esperoan Donosteben.
Espainiako gobernuak, hain zuzen ere, aste hauetan, transexualitatearen, transgeneroen LGTBIQ alor, dimentsioien inguruan lege berriak tramitatzen ari ditu, hor aurrera pausoak emateko, ez, gobernuan tirabiretan daude horrekin, baina guk pixkat honen, eskusa honekin edo, karri nahi izan dugu gonbidatu bat, gaurkoan, hain zuzen ere, Arantxa Ezkurra, horretaz pixkat solasteko, horren inguruan argi pixkat emateko, batzuetan ongi egi ezagutzen ez dugun gaia delako, eta zehazkiago Arantxa Ezkurra nahi zenen adingabe transexualen familien elkartean parte hartu du, horko kide da, beren seme Markelekin, hortxean izan dutelako beren esperientzia, eta guzti horretaz solasteko, zorionez, hemen txen erramezala bererekin gaude. Arratsaldeon, Arantxa. Egunon. Mil esker hemen egoteagatik. Arantxa, nola izan zen, zuen esperientzia, han sartzen bazara nahi zenen, lehenik eta behin ikusten duzun gauzateko bat da, sexu identitatea eta genitalak ez direla gauza bera, ez? Eta hau izaten da normalki, egunerokoan guk sobera presente izaten ez dugun zerbait, eta pentsatzen dut, zuen lehenengo hartu emana mundu honekin hori izan zela. Hori izan zen bai, orain arte, gehienetan jaiotzeko genitalekin sexuaren hori finkatzen dut, ez da, bino besteko zugetzatetan ez du kointziditzen, orduan gure kausan horrela izan zen. Gu bineska genituen, bino orain dela urte bat, konturatu ginen nahietako bat, mutila zera denetan. Konturatu zineten, hau da... Konturatu, berak esan zigun, egia esan. Hoixen da, hain zuzen ere, igual ez, kuriosidadea hundienetako bat sortzen duena, nola jakiten da momentu hau, ez? Nola izaten da? Ume bakoitzak bere momentua du, ez? Badire txiki-txikitatik dakitenak eta igual hitzekin minio lehenago nola baita adierazten dutena, ez daudela konforme, ez? Bere tratamenduarekin neska edo mutikoa. Gure kasuan izan zen nerabezaroan. Zen, bera txikitan, orain atzera begiratuta, badira hor zenbait adierazgarri ez da, gero ja zentzu ikusten diezu. Bino nik uste dut, orain 14 urtekin hasi zen pixka bat bere aldaketa, nahiz eta ez jakin ze pasatzen zen, eta 15 urtekin ja esan zigun. Orduan, ni pentsatu nahi dut hori, garai horretan, nerabezaroan beste gauza batzuk sortzen dire sentimenduak, fisikoki aldaketak, eta berak horra argi izan zuela uste dut. Berak 14 urtekin hasi zuen hor zerbait sumatzen? Bai, gu asko hitz egiten dugu etxean, ez? Edo zen gaiari buruz, hori da guretzako oso garrantzitsua. Bai, neska eta mutikoa izan da, ez dakit, sexuari buruz, edo zen gaiari buruz hitz egin nahi dugola irekian. Modu irekian, bai, ostrak osatzen du. Bai, eta hitz egiten ari ginela, hori harremani buruz, bere arrebasi zen, hori ez dakitzen mutila, bakizu. Eta orduan berak esan zuen, uste zuela neska gogokoa zitula. Eta orduan, 14 urtekin nik esan nion, lasai egoteko, batzula denbora pila bat horretik anetzula etiketatu behar, ez, bere orientazioez, lasai egoteko eta ikusiko zela, ez, etorko zen batean. Bino ez dakit zergatik zen, nik ez nuen deus ere ikusten, galdetuen, baina bada zerbait gehiago, eta ez esan zian, eta horretzi genuen. Bino ja gari hortako aldaketa nabariak ziren, estetikoki, arroparen aldetik, nizerrakit, erosketakik dira joan, eta beti mutilen aldera, ez dendan arropa dendetan, nahi ditez mutilen aldera joaten zen, hile luze bat eramatetik batean motx-motxa eramatera, nik ere motx-motxa eraman izan dut orduan, ez duzu ez ere gileki pentsatzen, ez? Eta hori, txikitan ere oso ume mugitua zen, oso ausarta, oso... Igual orain arte mutikotzat hartu ditugun zenbait portaera, bino guk eskez bai genion arrantzirik ematen, ez du golako aldea egiten mutilak eta nesken artean. Soinekoak ez zitu mogoko zapetak ez dara ez jarri, ez dugu horrekin problema bat egiten. Orduan hori, nik uste dut izan zela justo momentu horretan. Hori, konversazio hori izan genetikan hortik urte batera, orduan, egun batean gaizki ikusi genuen, oso triste bezala eta muitu, eta ze pasatzen zaizu ez? Eta orduan esan zigun, ez nago ongi, naiz neska, mutila naiz. Eta orduan, ez, olako sorpresa, eta hortik horrela pasuak ematen hasi ginen.
Zuek arantza ezagutzen zenuten pixketen mundu hau, bazenuten hor, bueno, ez dakit, irekiera bat ezagiten hitza, baina, bueno, Bai, zentzu horretan bazenuten, ez dakit, lanketa bat egina zuek ere lehenagotik. lanketa ez, ni irakaslea naiz, orduan, bueno, ikusten duzu, mota askotako jendea ez, eta oroitzen nintzen naizenek sortutako kanpaina hori bat diren neskak zakilarekin eta mutila burbarekin, hori ikusi nuen bere garaian, bueno, jende irekia gara, gaztea, gaur egungo pertsonak ez dakit, ez, ulertzen alduzu gehiago edo gutxiago, baina batez ere respetatu, ez? Eta orduan bai entzunak egin trans munduari buruz, bino egia esan, hola, gainetik, ez? Orduan momentu horretan, moztuta gelditzen zara, arnaz hartzen duzu, eta esan duzu, venga, hasi behar dut informazioa, ez, bilatzen, nonbaitetik, eta hala izan zen. Kasu honetan, Markele gainera argi zuen. Bai, nik uste dut, ni adibidez ama bezala, nire beldurra zen bera ziur egotea, ez? Zen, nire beldurra momentu horretan zen, etzen okertzen ari orientazio sexual bat edo hori. Eta ez bera argi eta garo izan zegoen, ez bera mutila zela. Nortasuna, bera mutila zela. Adibidez, nahi zenean webgunean sartzerakoan hor lehenengo lerro buruetako batean jartzen du. Ez da sentitzen naiz, baizik eta badakit. Horrek harritu nau. Claro, eske da ni neska edo mutila sentitzen naiz, ni neska naiz edo mutila naiz, ez? Eta orduan bera argi eta garbi zeukan. Eta orduan hori, ni naizenekin jarri nintzen seiotan kontaktuan, izan zen burura etorri zitzaidan lehenengo izena, ez? Kanpaina horri esker. Eta, zerbait esan behar baldin badut da, eskaintzen duten laguntza, da ikaragarria. Gu sentitu ginen hasiera batetik olako arropoa edo pakizu, lasai. Ara deitu, telefonoz, behira, Arantxa azkurra naiz, hau pasatzen zait. Lasai, lehenengo hitza, lasai, poliki-poliki, pausoak ematen, olako, ez dakite, ahulku batzuk ematen dizute, eta haiekin jarraitzen dugu, eta ni eskerrak, gehiago ezin dizkiten, vamos. Eta jarraitzen duzu zertan erran edut, egiten diren noizbainka, bilerak, kursilloak, zer da egiten dena? Bai, oso lan pila bat egiten du elkarteak. Gu, berak eman zigun, behase berda, naizeneko harima, uste dut, berak esan zigun, Markelen, edo zein kasuan, garrantzitsuena zela, bere inguruko familia, jendea, lagunak, berak begure ikusten zuen bezala ikustea eta tratatzea, hori izan zen lehenengo golkua. Arez geroztikan, lehenengo pasua elkarten izan zen, sartzen zaituztezuna izan ezkero WhatsApp talde batean, beste familiekin, eta sartzen zarenean ematen dizuten ongi etorria da ikaragarria. Eta orduan ikusten duzu, ez zaudela bakarrik. Eta zu uste zinduena bino askoz jende gehiago dagoela. Eta orduan hori... Horreia ematen du lasaitu bat, ez? Bai, zeren, nik ez dut pentsatu nahi orain dela 8 urte, ez da inbeste, bakarrik 8 familia zirenean Euskal Herria mailan, zer nolako sentsazio izan nintzen, ez? Eta orain gu, ez dakit, 300 inguru, ez da 300 llegatzen, bino 200 luze familia haude. Eta orduan hori ematen duen lasaitasuna eta indarra oso garrantzitsua da. Eta orduan hori, elkartearekin jarraitzen dugu, bakoitzak laguntzen du alduen neurrian, adibidez gurasoak lekuetara joaten eta gure errealitatea ikustarazten, beste arduradun batzuk instituzio mailan eta hori harritzen dire mugitzen, eta gero batez ere bi alditan urtean, bitan, elkartzen gara familiak eta seme-alabekin, anai-arrebak baita ere, eta holako elkarbizitza txiki bat egiten dugu, gauzak elkarbanatzeko eta oso polita da. Kasu honetan, nik uste dut jende hontzak izaten du zalantza, segurazki zuek izan zenutena, ez, hasieran dela, ea ez den okertu, ez? Ea pentsatu duen berak, ados, pentsatu du berak hau dela, baina akaso ez da, eta, ez dakit, hartu denborarekin, lasai, ez dakit, ez? Zuek zentzu horretan zer ikasi duzuen, normalki aurrek jakiten dute, zer diren, zer sentitzen den ez hain zuzen, zer diren? Nik uste baietz, eta asuntua da hori, etapa bakoitzean ez, adibidez txiki-txikiak diren, eske bada oso, ez dakit anekdota ez da bino, esaten duten, hau txiki batek esaten duenean, ni mutila edo neska naiz, dienak esaten duen txikia denez ez du jakinen zer den, nola jakinen du zer den, ez? Nerabe batek esaterakoan, esatu nerabea da, ez dakiz zer nahi duen, hainbeste informazioa kanpotik, kutsak, horrak, Eda del pavo, ez dakiz zer. Eta ja, heldua denean esaten badu, zergatik ez du lehenago esan. Orduan,
garai perfektua ez da. Ez dago inoiz momenturik, ez errateko. Orduan, klaro, txikitan hori, beldur hori, nerabe zaroan, pues hori, nire pentsatu nun, hain eskuragarri dute hainbeste informazioa, ez? Esaten duzu, pues hori, okertzen egongo da, ziur dauka ez... Claro, irakurri zindu interneten zerbait, eta... Bino urtetxo bat daramagu, eta nik seme ikusten du pues oso ongi. Zentratuta, finkatuta, ongi aurrera pausu bat eman du, ez dakit, bai? Hau da, zuzen ere, nahi zenen azpimarratzen den bertze kontuetako bat, ezta? Ez dela, honek ez duela gehiago nahasten, baizik eta alderantziz, ez? Zeren ikuste jende hontzek pentsatuko du. Eta normala da, pentsatzea, honi hasten bagara, akaso bueltak ematen eta galdetzen, ez dakit, zer zara, zer sentitzen duzu, akaso nahasiko duzula gehiago, ez? Pertsona hori. Eta kasu honetan, ulertzen dudan ez da aurkakoa, ez? Erran nahi dut, kezka horiek, ez? Markelek adierazi zuen bezala hor daude, eta zuk ez baduzu hori kudeatzen, sufrimendu bat dago. Hala da, ezin duzu ukatu, ezin da ukatu. Ez, igual, gure ondoko jendea esaten duenean, zer ongi daramazue, zegoera hau, zaila izan behar du. Eske ezin duzu beste modu batez eraman, eske lagundu besterik ezin duzu egin, ezin duzu ukatu. Orduan hori, besaman behar zaio eta laguntza eta aurrera. Normalizatzea da, ez dakit, aholku hon bat, edo bide horri hon bat? Ni uste batez ere entzun egin behar zaiela, ea zer dioten, bale? Eske beraiek bino beki inork ez daki. Eta orduan, klaro, entzun eta bera bino beki iztu inor jakingo. Guretzako zaila da noski zuk 15 urte arte izan dituzu bi neska, kasu Markelen kasuan neska bat. Hori batean, kasi arazoak gurea da, kasi gehiago berea baino, ez? Eta orduan hori, entzun, besterik ez, entzun egin behar zaie. Eta lagundu, besterik ez. Markelek sentitzen zuen momentu horretan kezka edo, ez, sufrimendu hori egun horretan triste zegoela, zergatik uste duzu zegoela triste? Zalantza horiengatik, nahasia egoteagatik? Klaro, irekitzeko eta esateko behar da konfiantza handia izan. Nik uste dut Markelek berak bazekiela horrekin aterazkero, izanezkero, etxean berarekin egongo ginela eguneko gunera. Bino, klaro, pasu hori ematea ere oso zaila da. Ez? Eta, sufritzen eri zen, nik, igual egoskorra izanen da, baina pentsatu dut, eta berak ala dio, berak ez duela oso bera sufritu. Esan nahi dut, haurtzaro zoriontsu bat izan duela, ez delako behartua izan nahi ez zuen zerbait egitera. Orduan, bai, pentsatzen dut, hori, nera bezaroan gauzoiek esnatzerakoan ez, edo sentitzerakoan, gaizki pasatu izan den duela, baina uste dut ez zobera, zer bestela, hori ere ikusten dela uste dut, ez? Eta ez dakit lagunekin, ikasketekin beti ongi joan da, beti ongi ikusi zaio, ez? Baina orain asko zobe, orain Markel da, Markel. Ikaragarria da, ez? Zenolako aldaketa nabaritu zaion, bere izaeran. Bai? Zertan sumatzen duzu aldaketa horiek? Orain, bere ziurrako ikusten zaio, ez? Estetikoki baita ere, bere itxura gehiago zaintzen du, ilusionatua dago, orain berriro ere gehiago gauzekin, ez dakit, nabaritzen zaio da, sumatzen den zerbait. Zoriontsuagoa. Zoriontsuagoa. Lasaiagore bai, ez? Gure buruarekin. Hala da. Harritu edan, bertza gauzetako bat da, hau, ja 2 urtetatik goiti jakiten aldela, nahi zenen erraten aipatzen zutenez, ja 2 urtetan pertsona batek, haur batek adierazten aldu, jakiten aldu nola baitere. Batez ere hitz egiteko ja, hori gaitasun hori hartzen dutenean, hor ja nabaria da, bino, azkeneko konbentzionetan, ama batek esaten zian, bere semea hitz egin bino leheno, semea alaban ez zabitzen haintxe bertan, keinuz esaten ziola, hau ez. Keinuz, esan nahi dut, momentu horretan izan zen berak esatzuena, esaten ditu, hau ez, eta hori etzen, eta ala zen. Zuk uste duzu Markeli 4 urtekin galdetu izan bazeniote horren inguruen, erantzungo zizuela beste zerbait, errango zizuela ez ni mutila nahi? Pues ez dakit, egia esan, ez dakit. Berak igual esanen dizu, ez? Berari galdetuta, igual ez dakit, nik ere galdetzen dugu eta hitz egiten dugu, ino sobera ere ez dugu agobiatu nahi, ez? Ez dakit, pentsatzen dut, momentu horretan igual ez zula behar hori sentitu, pentsatzen dut, bino egia esan ez dakit.
Karo, kasu honetan, zorte ikaragarria izan zuen, familia bat, erran berra da, irekia zuela, eta momentu batean, kezka edo sentitu zenean, zerbait adierazi behar zuela, adierazteko aukera izan zuela, ez? Eta pentsatzen dut, familia handitzetan, ez dela gertatu, eta oraindik ere ez dela gertatzen, ez? Eta hortaz garrantzia hori, gauzak lasai solasteko. Ikaragarria da, bai, ikaragarria da. Guk egia esan, guri familia, 80 urteko atxuna ere, ez? Ari azaltzea eta esatea, bueno, habrá que apoyarle al mocé, ez? Izan zen berak esan zuena, habrá que apoyarle al mocé. Eta aurrera, orduan batzuetan esaten zu, 80 urteko pertsona batek ulertzea eta errespetatzea, eta gero, ez? Kanpoan gero hainbeste gauza itxusiak eta entzutea tristea da, ez? Batez ere gainera, ez, nik uste dut, gero izango dela ikaragarria ikusterakoan Markel, ez, edo hainbertze familietako semea alaba, konten, ez? Eske hori da gauzari garrantzitsuena eta hori da bilatzen duguna, ez? Azkenean, nortasuna edo inork ez da aukeratzen, zu zara zarena, zaren. Eta orduan hori ez da aukeratzen, eta orduan hori hasten direnean, ez, bakizu, modak dira, ez dakite ez da nahi duten, eta ez dakit, lehendabizi uste dut hori ez jakintasun pila bat dagoela, eta, denok egin izan dugu momentu batean, ez jakin gabe hitz egin zerbait buruz. Mino batzutan esaten aldiren gauzak oso mingarriak dira, eta horrekin kontu handiz ibili behar dugu. Norbaitek pentsatuko du Arantza, hain zuzen ere orain zeniona, ez? Ez egin moda kontu bat da, orain 200 familia daude eta lehenago 8, justo horretaz, orain gaudelako honekin bueltaka, eta orduen aurrak ez dakite zer pentsatu, eta horregatik erraten dute, ez? Eta irakurketa pentsatzen dut kontrakoa dela, ez? Orain ematen duzunean erramientak, orain adierazten da, ezta? Bino, normatik atera diren gauza guztiekin hala pasatu da, ez homosexualitatearekin ere atera zenean, zertzen ere moda bat kutsakorratzak izan, betidanik egon da, eske hau betidanik egon da, asuntoa orain ikustarazi egiten dela, eta hortan gabiltza. Hau, Arantza, ez dakit, hau pentsatzen galdera zaila da, badakizu hemen teoriak eta sartzen gara, baina ez dakit, biologikoa da? Zentzua du hori erratea? Erran dut kasu honetan, ez? Aurrak bazeki. Nien izela oso egokia hori buruz hitz egiteko, gainera gure abentura hau orain dela oso gutxaz ginen biologikoa... Ez dakit, aurrak bazakien, ez? Erran nahi dut, erraten dugu, aurrak sortzen dira, sexu identitate batekin edo bestearekin, nola baitere, hori da ez dakit ulertzen nuena, sortzen diren bezala igual genital batzuekin edo bestekin, edo tarteko zerbaitekin, sortzen dire zerbait izaten, ez? Hau da, nire ez mutikoa, nire neska. Osea, zu ezin jozu norbaiteri ez dena sentitu arazi, zu sortzen zarela uste dut, bino alare, naiz pertsona egokina hori buruz hitz egiteko. Alare naizen webunean, hor bada informazio pila bat horri buruz, eta artikulak eta holako gauzak. Orduan norbaitek informazio nahi izan ezkero, hor badu naizenen egiten duten lan guztiek, seguro gainera hitzaldiak eta pila bat ere egiten dituzela, pentsatzen dut, Anelika. Bai, bada sexologoak, psikologoak, egia esan hor gauza oso ongi antolatuta dago. Eta hemen ere, osasun mailan ere naparraldetik oso ongi gaude, hor bada transbide, dela hori trans pertsonei hori, arreta ematen diena, eta endokrinoak eta hori, hortan egia esan ongi gabiltza. Arantza, aipatzen zenean, lehenago kamaratik kanpo, sortu dugula, orokorrean jendartean estigma bat, ez? Sortu dugula olako zurrumurru bat erraten zenuen horren inguruan, ez? Itxura bat, kontu bat iluna, eta zu bera aipatzen zenuen, kasi izan zela gehiago, ez? Familiak edo zuek bazen duten, ez dakit, ez? Kezka, kasuetan Markelek berak zuena baino, ez? Nola baitere dela, hau da, pixket jendartean da sortu dugun irudi bat, aipatzen zenuen, igual, pelikuletan eta ere bai sortu dugunez, estereotipo hori ez, transarena ez, erabat... Bai, nik uste dut jendea transari buruzko olako ideia distortsionatua badaukala eta hortik atera behar ditugu, ez? Ni horren beldurrez nintzen, nik uste dut guraso bezala edo ama bezala duzun beldurra da sufrimendua, ez? Berak izaten alduen sufrimendua. Azken batean, hori gazteak dire eta mina egitea oso erresa da gaur egun. Hainbeste baliabide daude, sare sozialak eta orain oso erresa da. Orduan, hori gure kezka da hori, batez ere haien sufrimendua. Gero bakotxak esaten duguna, bai, estigmatizatuta dago, ez? Transaren irudia, bere garaian homosexualak zeuden bezala, eta orduan,
Eske gaur egun informazio nahi duenak oso erraz dauka hori, ez, bilatzeko. Orduan, ideia batekin gelditzea eta zure burua ez irekitzea ja norberaren arazoa da. Baina gutxienez errespetua, ez, da eskatzen dena. Ulertu ez ulertu hori zure aukera izango da. Baina errespetua aldez Zuk aurretik. usten duzu, Arantza, jendea solasten da jakin gabe edo erreskerian. Denok egin dugu, inoiz ez, esan nahi dut, adibidez, seme alabarik ez dituzuenean, errexitze egiten dugu, begira beste horrek zer egiten du, nola azitzen ditun edo nola, gero izaten dituzu eta esaten zu, ospaz. Bino, bai, denak hitz egiten dugu, oso ez jakintasunatik. Ez dakit, akaso ja gehiago kontu pertsonetan sartza da, baina berak zeharrera izan duen, erraut bait familian, bai inguruan ez lagunekin, zeren hori da pentsatzut ez, bertze kontu zaien. Ikaragarri ona, familian, guk ere hori espero genuen, ez kezionen besterik espero, familia aldetikan ikaragarri ongi, bere lagunen aldetikan baita ere, berak mantentzen du, bere lehengo kuadrilla berri bat, hortan ez du arazorik izan, institutoan, segituan jarri ino martxan protokoloa, arazorik gabe bera joan zen aldez horretik gelaz gela azaltzeko zein zen bere goera berria, musika eskolan, kontserbatorian, edo zein arloan mugitu dela, orain arte izan duen jarrera oso ona izan da, izan duen harrera oso ona izan da, orduan hortan zin dugu duz hori esan. Ojalá, ez, denakolako harrera izango balute. Bere lagunek eta ere babesten dute? Primeran, bere lagunak bere inguruan eta oso ongi. Eta, karo, bera ekantzen gelaz gela erreut, ostra, horrek eskatzen du ausardia bat? Bai, horregatik nik uste, Markelen esperientzia, gogorra izateaz aparte, zu azkenean ez, kapaza izatea, esatean ni mutila naiz ez, 15 urte eta bero ez, indartsu dago, eta uste dut berez izan duen harrera on horregatik indarratu duela orduan bera, orain arte berak ez du problema norbaiten aurrean jartzeko, eta Markel naiz, eta hau da nire realitatea. Arantza, bukatzearren demagun, ez, familiaren badagola hau ikusten eta ere halako zerbait bizitzen ari duela, ez? Ez dakit, aholku pare bat, zer errango zenion, hau pixket, hobe, alik eta hoberen kudeatzen egiteko? Lasaitasunez hartzeko. Lasaitasunez hartzeko, informazioa bilatzea, laguntza bilatzea baita ere, esan nahi dut, inork ez du olako egora baten barruan edo aurrean bakarrik sentitu behar, gaur egun izan da, adibidez naizen bezalako elkarte bat. Sikera informazioa bilatzea, eta gero, nahi dituzten bideak bilatu, eta igual denok ez dugu aldi beretik ematen ez. Azkenean bakoitzaren aukeraketa pertsonala da. Nik argi neukan, nahi nula informazioa bildu, jakin ze pasatzen ari zen, nola laguntzen alduen ere semea, eta horrela egin genuen. Orduan hori, batez ere, seme alaba entzun zeren hau ez da aukeratzen. Berak ez da aukeratzen Amerikan pasatzean. Nik uste dut aukera ezan ezkero inorrez inoke aukeratuko ez dakit esperientzia txar bat edo zerbait zaila izatea, ez? Orduan hori, entzun, lagundu eta babestu. Eta pausoz pauso, poliki-poliki. Pentsatzen maitasuna ematera izango dela funtsezko, ez? Azkenean hortan datza, erran dut bera sentitzen bada pentsatzen dut familian maitatua, izan beti izan den bezala, ez? Maitatua, hori ja... Horrekin ja, lanaren erremedo gehiago, eske bestela, imaginazazu, ez baduzu zure familiaren babesa edo laguntza, zer egiten duzu? Zan nahi du, izaten aldi dituzu lagunak, elkarteak, baina familia azkenean da zure nukleoa, zure indarra. Kabian ez baldin bazaude ongi. Hori da, zure kabi, orduan ez baduzu kabi hori hor zu mantentzeko eta ziur sentitzeko, oso zaila izan entzen. Markel orai, gainera lehen erraten zenidan, erraten dio zuela, berak ere orain neurri hartu beharko duela, ez, eren pentsatzen dut bera, hein batean erreferente bat bihurtuko dela, ez, gai izan delako hau aski modu aski honean eramateko, erraten dugun bezala, jendartean lan handiz badagola egiteko zentzu honetan, eta horrez, ja, hasten da pixket, nahazten edo, berak duen lan karga eta aldi berean behar duela, ez, nolabait ere bera ere ongi bizita Markel izan, ez, orduen orain, tokatzen zaio bi gauza horietan bere horreik arpatzea. Nik uste ez duela problemaik izango gainera, nolabait, uste dut gu orain arte izan dugun sortea edo guretzako esperientzia ona izatea, da beste familia batzuen lanari esker. Zan dut beste batzuk horregondo direlako aurpegia ematen, beste neska mutiko transak horregondo direlako bere
bere pertsona, jendearen aurrean jartzen eta bere realitatea kontatzen orduan, orain Markelen txanda da, uste dut baita ere hori pixka bat bueltatzeko, eta eskertzeko. Baina, berak hartuko dio pixka bat neurria baita ere. Hortxen, nahi zenek egiten duen lanak, kasu honetan Arantza Ezkurraren esperientzia, Markelekin izan dutena, besarkagatu mendik familia guziari, egiten duten lan guzi horrengatik, hemen oraindik ere, handi zagoelako egiteko, zorionez, erratetzu bezala Arantzak, azkeneko urteetan zenbait familiek eman duten aurpegiaren gatik eta lortu da, orain, seguraskere gauzak erreixago kudeatzeko, eta adibidez Markel batek, bere bizitza askoz modu erreixago eta zoriontsuago baten eramatea. Beraz, hortxen, informazio guzia nahi zen, egiten dituzten kursilloetan webgunean eta eta holako plazerra ere solastea Arantza Ezkurrarekin eta familia hoixen da. Espero dugu hoixen ongi segitzea, seguro ikusiko dugula Markel eta handik onbaitetik, beraz hoixen. Mila esker handit denbora tartetxo honengatik. Eskerrik asko. Eta udaletako albisteak ikus ditzagun ere. Zizur nagusian, azaroren 26an San Andres egunaren ginkana batez eta herri bazkarian arroz lehiaketa batez gozatu ahal izango da. Izena eman azaroren 7tik 13ra Ametxea gazte lokalean. Arroz lehiaketaren irabazlearen dako saria 200 eurokoa da. Eta azaroaren 1tik 6ra kanpaina berezia eginen da animaliak edukitzeari buruzko araudia betetzeko. Txakurrak behar bezala lotuta daudela kontrolatuko da, baita haien gorotzak jasotzen direla ere. Eta Iruñean, Afrikako 16 argazkilari gazteren sorkuntza artistikoak Afrikako indarkeria sexu espezifikoa eta argazkigintzaren munduko diskriminazio mekanismoak jorratzen ditu. El Grito Interior filmak 76 argazkiren bidez, familien, komunitateen edo estatuen baitako botere desberdintasunak erakusten ditu. Horrez gain, turismo sektoreko 6 elkartek 80.000 euro banatuko dituzte turismoa sustatzeko eta dinamizatzeko jarduerak egiteko udaldeialdietan. Iruñea helmuga turistiko gisa sustatzen duten ekintzak dira, hiriko turismoko plan estrategikoan jasotzen den bezala. Beste berri batean, ikasle gazteek telefono mugikorra erabiltzeko laguntza eta prestakuntza eskainiko diete 75 urtetik gorakoei belaunaldien arteko tailer baten bidez San Juan Bosco zentroan. Hortziral honetan doako izen emateak irekiko dira 010 telefonoan. Saioak Cowork Kids enbaixadako voluntarioek emango dituzte. Baita ere, Iruñeak 2,7 milioi euro jaso ditu Next Generation EU funtsetatik, ibai ingurenetan biodibertsitatea birnaturalizatzeko eta babesteko ekintzetarako. Runa 2025 proiektuaren barruan daude ibai ertzeak landaretzea, uholdea kontrolatzeko neurriak edo ibai erreserba bat sortzea Ilundaingo errotan izanen direkimenak. Eta azkenik, unibertsoaren historia esku hartze artistikoen testu inguruan 12 etapatan Eta azkenik, unibertsoaren historia eskuartze artistikoen testu inguruan 12 etapatan egiten da. Kondestableren jauregian berariaz egokitutako egonaldietan. Farfaroutek, zientzia, musika, dantza, soinu paisaiak, bitartekota eta ikerketaren arteko disiplinarteko elkarrizketa proposatzen du azaroaren 7tik 10ra. Hauxen izan da dena gaurkoz magazinean, bukatu baino lehen egia da, utziko zaituztegula parlamentuan, parlamentariek errandigutenarekin, hain zuzen ere galdetu baitiegu, zein den, haien iritzia 2023ko aurrekontu ekonomikoen inguruan, eta kasu honetan gero abaikoen erantzuna jaso dugu, hori ikusiko duzu bukaeran, guk hemen uzten dugu, eta astelehenean, eta horriko gara berriro ere, asteburuna pasa ezazuela. Hori errealidade bat da. Eta errealidade hori nonbaitetik eratorrita da. Eta bada egun dagoen eredutik.
Orduan, uste duguna geroa bain, bada, errotik egin behar dela eredua aldatu. Kontsumo eredua, bino baita ere, energia kudeaketan eredua. Horretarako zoritzarrez eskumenik ez daukagu hemen, Nafarroako parlamentuan, ez da Nafarroako gobernuan ere, estatuak egin behar du. Karo, hau gertatzen den bitartean, estatuan, ari gara babesten nolabait ere, ez? Euskal Herriko indar ugarik babesten dituzte hango politikak eta hango aurrekontuak, eta hoiei eskera ahalbidetzen diren politikak Espainian, ez? Orduan hori bistatik galdu gabe, diot, bai EAJak egiten dituelako bere ekarpenak gero Euskadira, baino han babesa ematen diolako estatuko gobernuari EH Bilduk berdin, zer ekartzen duen, horretaz, hitz egin genezake ere bai. Diot hau erabat lotua dago gauza bat bestearekin. Ezin da erabakia hemen eta gaur Iberdrolari bere irabazi horiek murriztea edo topatzea edo auskalo zer egin, gu hemen gure artean ezin dugu horrelakorik erabaki. Orduan, hori ezin badugu erabaki ere, saiatu behar dugu eragiten erabaki horiek hartzen dituztenengan eta erabaki horiek hartzen diren tokietan. Eta horretan dihar dugu. Eta hemendik ere bai, Espainiako gobernuari, estatuko gobernuari egin zaizkio horrelako ekarpenak eta egin zaizkio horrelako exigentziak ere bai. Eta guk uste dugu, baietz, egin behar direla, errebisatu neurri horiek guztiak eta egun dagoen sistema. Eta egin behar dela bestela kontrolatu prezio horiek eta publikotik egin behar dela hori guztia. Galdetzen zenuten ere bai beste herrialde batzuetan, esaterako Frantzian eta nola diren eman nahian, ez dakit esan daiteken eman denik, baina eman nahian horrelako aurrera pausoak, publifikazioa duntz eta publifikatzea aldera energia bera eta energia agentzia baten bidez kontrolatzea, horretan gabiltza hemen ere bai, baditugu egundoko arazoak, mino benetakoak, aurrera eramateko transizio energetikorako agentzia bat hemen, Irujo kontseilariari dela proposatzen eta gobernuan ez du lortu oraindik ere behar bezain besteko babesa, gobernu barruan diot. Batez ere PSN, baina hor dago Podemos ere bai. Hemen politika batzuk egiten, Podemos alduguk, egiten ditugu politika batzuk hemen, eta egiten ditugu beste batzuk estatuan. Hori ari da gertatzen gaur, hemen Nafarroan, eta gaur han, Espainian. Hori da daukaguna, eta bien bitartean, energiaren espazio horretan bizi dugun larrialdiari aurre egin ahal izateko neurriak babesten. Esaterako, gaur osoko bilkura eztabaida horrekin hasi da. Enpresai zuzendutako 20 milioi euroko diru laguntza. Ordaindu ahal izateko argindarra. Eta ireki ahal izateko persiana. Eta lana egin ahal izateko, ez enpresek, baizik eta enpresa horietan lana egiten duten langileek ere bai. Enpresak ez badu zabaltzen, langile horiek ez dute lanik egingo. Horre eztabaida sakona egon daiteke ere bai, baina egun dagoena da faktura potoloak. Hori da dagoen amai gainean. Eztabaida ere bai, ereduari buelta ematea ere bai pendiente. Ez diogu uko egiten eztabaida horri. Baina orain aurre egin behar zaio behar gordin bati. Eta enpresa askok eta askok ezinbesteko duten laguntza bat da gaur onartu dena osoko bilkuran. Orduan, karo, eztabaida horretan bada abia puntu bat. Eta abia puntuan gaur, ze eredua ez da abiatu Rusiak egin duen erasoatik Ukrainian gainean. Baina hor gordindu eginda. Guri behintzat ez zaigu ahaztuko hori. Eta hori mahai gaineratu dugu ere bai, eta hori ezin dugu bistatik galdu. Eta Rusiaren jokabideak ekarri gaitu egun gauden egoera latz eta gordin unetara ere bai. Eta gerra horrek eragin zuzena izan du gugan, gure ekonomiangan eta gure zerbitzutan. Eta garestitu ditu kombustible fosilak eta garestitu ditu energia guztiak eta garestitu du ogia eta garestitu du garagardoa ere bai. Hori da dakagun errealidadea. Eta berezi nahi baldin badugu edo banandu nahi baldin badugu gauza batetik bestean gandik, oker ibiliko gara.
Bai, mugak baino bada egin behar dela errebisatu goitik behera dagoen sistema. Eta horretan nik esaten dut Espainiak duela eskumena ez da gainetik kentzearen ardura, inondik ere. Eta igual ez da egi osoa, ze ikusi dugu Europak ere baduela bere esku hartzea horretan eta zer esanik baduela horretan ere bai. Eta ze politika egin daiteken horretarako behar dugu ikusi Europan zer ari den egiten eta Europak zertarako eta norainoko malgutasuna eskaintzen digun, ez? Europar normatibak eta Europan dakagun markoa eta testu ingurua. Bueno, hau omen da globalizazioa. Eta jakina, eskandalagarria da, ez dakit onuragarria edo ongarria den Iberdrolaren benefizio eskandaloso horiek, eskandalagarria bai, gertatzen ari denakin eta beraiek irabazten jarraitzeak, orokor bat egingo dut, ari gara prestatzen ja, talde guztietan ari dira lanean prestatzen datozen egunotan, ikusiko dugu batzuek eta besteek nondik marrastuko duten bidea, orain hemen Nafarroako parlamentuan, hemendik oso gutxira egingo den komunidade honetako, Nafarroako egoerari buruzko eztabaida orokorraren aurrean, ez? Horretan ari gara lanean, eta iruditzen zaigu, interesgarria izan daitekela, ikustea non kokatzen den bakoitza, izan ere badira gaurkotasuna handiko gai anitz, eta bestetik ere aurrera begira ez horren labur, baizik eta pixkat luzera begira garrantzi handia izan dezaketen gai asko mahai gainean, eta bagaude legealdiaren amaieran, eta bada ez bakarri balantzea egiteko momentua, azken batez balantzea egina dago, badira gauza honitz bete ez direnak, akordioetatik ere bai, eta argi dago honez gero ez direla beteko. Badira beste batzuk mahai gainean berriki jarri direnak eta zeinekin ez gauden ados, eta horiek ere bai badute euren bidea abiatua pairen legeari buruz ari naiz esaterako. Eta badira besterako egoera ugari oraindik ere, zuzentzeke edo argitzeke daudenak eta ikusteke zer norabidea hartuko duten. Nahi dugu ikusi, gero abaitik zein izango den Txibite presidentaren diskursoa, eta zein orokorrean kamara honetan ordezkatuta gauden indar guztion jarrera. Esan dugu zintzotasuna espero dugula, eta egia. Eta maigaineratzea egun komunidadeak bizi duen egoera gordintasunez eta ez autokonplazentziaz. Eta aitzinera begira, uste dut egin behar zaiola jendarteari azaldu lanean ari garela eta soluzioak bilatzen ari garela eta akordioak hartzeko gai garela eta ari garela pentsatzen eta energia jartzen egoera di aurre egin ahal izateko modurik eraginkorrenean. Eta ari garenez edo behintzat batzuk ari garenez lana hori egiten, espero dut hori islatzea eta helarazteko gai izatea datorren eztabaida horretan, ez? Uste dut inflexio puntu baten aurrean gaudela, kontuak onartuko dira Nafarroarako hemendik gutxira ere bai, neurri fiskalak ere bai errebisatu dira eta proposamen berriekin ekarriko dituzte onera berrituak esan bezala neurri horiek gobernutik, momentu importante baten aurrean gaudela iruditzen zait. Eta hor, agerian geldituko da, zeintzuk diren batzuen eta besteen prioridadeak, zeintzuk lehentasunak, zer gailendu behar den bakoitzaren ustez, eta zertan jarriko dugun fokoa, indarra eta gogoa eta grina datozen hilabeteotan. Denok ere badakigu, kanpaina bertan dugula, hauteskundeak oso gertu ditugulako. Ia oparoa eta ongarria den kanpaina ere bai. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.